Seinalea jaso duzu, orain ez dago atzera bueltarik. Seinalea jaso duzu, orain ez dago atzera bueltarik. Azken urteetan gure herrian nola etzegoen giro, agintariak armak izaki, gu egin ginen bandido. Lepo gainean militar botak jartzen zituzten aldiro. Pentsatzen nuen ezote dute herri hau zein den jakingo. Adrenalina zait igo. Ez dut egingo berriro, egin edo ez dudan jartzeak, ez dit mesede egingo, hau da unea eta buruan eman behar diot tiro. Hau da unea eta buruan eman behar diot tiro. Ez da erresa izango gero, karga hau eramatea, ez da ere noski 20 urteko, kartzel zigorra jatea. Argi izpi bat nahi duen haren, zigorra da itzalpea, ta mesedetzat hartzen dudan hau, bihur liteke kaltea. Ordea herri maitea, imperioen hankapea, tiro bat aski ez bada berdin zait 5 pasei ematea. Gerra delako bide bakarra nahi dugunontzat pakea. Gerra delako bide bakarra, nahi dugunontzat pakea. Urteak dira, bizi naizela, pistola bat eramanez, askatasuna edo eriotza, lau haizetara erranez. Ze bizi da hau jasan behar dena, besteen menpe izanez. Horrela izan behar badugu, berdin izan zein izanez. 25 urte janez, hiltzeko prest nagoenez,
askatasunik naizta ez lortu, honi bostiro emanez, balio beza beste inor hil ez dezagun gutxienez. Balio beza beste inor hil ez dezagun gutxienez.